Egun on guztioi, eta gaur kontan hemen gaude berriz integrala nola egiten dien azaltzen. Eta goenkon, iruro hamaikagarrena nola egiten da, esplikoko izan. Eta hau da, iruro hamaikagarrena dx, zati, x berbi, gehi bost x, gehi sortzi. Integral hau, arrazionala beraz, lortu harrakeu zenbakitzaien lekun izendatzaieko deribada dute. Orduan, hortako hainbat pauso jarraitu harrare, eta hau da, laua, denengo bider laua, zati laua. Dala bider bat jabazela. Orduan, zenbakitzaien gatuko zen lau da x, zati, lau x berbi, gehi hogei x, gehi hogeita hamabi. Oain ze lortu, sei hau harrakeu izendatzea egolekun biderka hura nabarmen estiloko bat lortzen. Orduan, lau da x, zati, bi x, gehi bost. Eta hau izango zen, bi x berbi, bi x berbi inezkeo da lau x berbi. Hemen inbar da biderka hura nabarmena agei be berbi. Beraz, zuk itezunen a berbi eta bi x berbi. Orduan da lau x berbi. Eta ero itezu gehi bi ab. Orduan izan zen bi bider bi x. Eta inbarko lutzeke bosta atatzeko hogeia falta zaiona bidertzea. Orduan, bi bider bi x da lau x. Eta hogeia falta zaiona bost. Orduan, bi x bider bi bider bost, hogei x. Eta gero, inbar dau, bost, berbi, hogeita bost, da hogeita hamabi falta ziren nahi jatzeko, izango zen zazpi. Hoi, entxita, fuera. Orduan. Orduan, oain, bila horrek genez, arko tangenten integrala ibili ordunez, beren enbarak zerbait berbi, gehi bat. Eta goran, berako horren deribada. Orduan, dena ingo zati zazpi, eta orduan, bi x gehi bost, berbi, zati, zazpi, gehi bat. Oso ondo. Orduan, oain, lau zati zazpi atera ikeu integraletik, eta hau izango zen dx, zati, oain, zazpi esartu ikeu berbidura barrun, erro zazpi bezala, orduan izango zen bi x gehi bost, zati, erro zazpi, berbi, gehi bat. Bale, zondo honen joi hauta, ikusi haikeu, nahiko garbi daula, eta orduan, ingo deu, bi x gehi bost, zati erro zazpi berbin, deribada. Orduan, lau zati zazpi berdin utziko, eta integral barrun, izango zen, bi, goran, zenbakitzen lekun inbar da hau, bider bat. Bider bato izango zen, bi zati erro zazpi, bider erro zazpi zati bi. Eta bi erro zazpi izango zen, bi x gehi bost zati erro zazpin, deribada. Eta orduan, erro zazpi zati bi hau, ingo deu, integraletik atera. Eta orduan, hemen gatu zen bi x gehi bost, gehi bat. Orduan, lau zati zazpi, bider, erro zazpi, zati bi, bi eta bi, bi eta lau simplifikatu hemen bi gatuko litzek. Vale. Eta hain, goran dakeu bi zati erro zazpi, zati, bi x gehi bost, zati erro zazpi berbi gehi bat.
Eta hau, arko tangenten formula erabiliz, gatuko zen. Arko tangente bi x gehi bost zati erro zazpi. Eta hau izango zen integral honen, gehika aztu gabe, ojo horrekin. Hau izango zen integral horren integrala.